Hala zarratu zen bizitzaren zirkulua. Luigi Anselmi, izena bizena, ezen gehiago Chicago Tribune egunkariaren orrialdetan agertu. Laster ahantzi zen, Amerikako hirietako hautzak, Italia hegoaldekoak bezala, estaltzen dituelako gauzak. Luigi Anselmi sakonegi sartu zuten lurpean, kaseten irakurlegoari, edo publiko deitzen den horri, handikona interesatzeko. Edozein modutan ere, haren hiloberiaren gainean, liliak agertzen omen dira lantzean behin. Andere zahar dotore batek utziak. Itxasoaren onuzkaldean, Gagiloneko enterradoreak, hau, hilen ezurren gainean eraikitako mundua dela esaten du. Biraoen ondoren, hori ze botatzen du oraindik ere zakur galdu madarikaturen batek lurpetik ezur zurizkak ateratzen dituenean.